Bizkaiko Berriz herrian abiatu zen sei urte taldea 1987an. Aldaketak gora bera 2002an finkatu zuten laukotea. Denboraren joan etorrian ibilbide polita osatu dute. Guztira sei disko kaleratu dituzte, Atlantida izeneko azkena 2002an. Pop leunetik abiatu ziren gazte garaian eta power pop rock indartxura iritsi dira heldutasunean. Zuekin, sei urte. Bueno, eskerrik asko. Esan ez ertz ez delagia, argia itzotzen denian dena iundenean, nirekin ez zaudela. Esan ez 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 dela egia, argia izotzen denian dena maitzun denean, aski izaten zarela. Basa mortuan ardian, alokairuan bizida salgei den lurtzoruan. Bilatzen da bilargia, ilargiari begira, indarra galtzen ari da egunsentiaren zan. Gaue Gasco. Barkatu zaitu gogoratzen, askotan zaitu hori gertatzen, burua ja betea du. Jontan, jende honen artean.
eta izaira garritan zer egiten dut hemen jaiuntan jende honen artean gara gardoak edan eta eban zoratu egingo naiz baina musika hona ba horrein besterik ez da inporta zutik nagoen artean nartza egiten izango naiz eta volumenak gora eman gora eta eskuak gora denok gora balden artean dena eman behar une honetan dille jone beste dimentsio batetara gara ma itxuduta hauzka gure gorputzak gitxo astintzen platerak mugitzen musika honek nauzo Yeah.
sufre. Tajer, tajer. Thank you.
zen arteko borrokan ideiak biluztu dira insert coin, play the game zuok garaie eta guztiok galtzaie latostera eta fornika gaitzatela aitaren etxea zutilen artean larrutu gaitzatela nahi duten guzia esan dezatela alferrikan dabiltza jokozkan poaue jokozkan poaue jokozkan poaue sasikuma ue. Aquí aurrera guazen baina egin genuen abestixa da aurrera goaz. Izten bat esku luzatu ditugu non galditu diren ezakigu egunak egin ditu bizketan inora zegoen lekuetan neku amaigabea gelditu dira isilean elkarri begira bertatik atera beharrean atzean gelditu nahi ezean neku amaigabea amaitzeko bidea garai berriak dira. Hey! Aurrera goaz atzera bueltarik ez da atzera bueltarik ez da.
gustora. Ni baino arnaz gehiago iko zue behintzat. Bye.
Bueno, ezin aurrera egin, eskerrak emon barik. Noski elkarreri, amaika telebistari. Lantalde handixa kasue, da guretzako plazer izan da, da ohore bat hamen egotia. Eta nola ez, zuei etortzia itxik. Ez bazineten egongo, ba esan berdin izango, da guk hartu du zuzeneko bat moduan, bak egu kamara dauzela, etxian lotxa bingo garela ikustiaz, baina berdin da. Dana mumbia da beti, eta gero etxian, ba, kate saldatu eta listo. Bueno, zeuek ez, ni bakarrik. Pixkanak amaitzen dua, eskerrik asko.
Geldituta dia Galduta nabien Bitartean Zer esin gabe desartu egin zinean Zerekin jakin gabe galditu egin nintzen Bat batean Alde egiten izango da Nareta galtzaiea izango naiz Norazean Iesean Doana Iparraldera Iparra galtzen Ego aldera Erdia Egunak amaitzen diren izkinetan Han izango naiz Noizbait gureak Izan ziren bizipenen bila Azkena nahi dozue, azkena tabaguaz, Robinson Crusoe, Robinson Crusoe, Robinson Crusoe, eskerrik asko! Ikuste zinen, presta maitu da Zailua Andinaiean Ibili dira Zorrak entzeko Ordu aldu da Ezina Ekinez Egina Egina Robinson Crusoe Barrazoen uartean Oh Robinson
ametsak lehortzen doaz ezina Robinson Crusoe, lagundu mesedez, egina. Robinson Crusoe, marrazoen uartean. Oh, Robinson Crusoe, marrazoen uartean. Oh, oh, Robinson Crusoe. Beti nahi izan dugu hori egin, eskerrik asko.